Ignacio Martija naiz, Otitza Lizeo Politeknikoko zuzendaria. Vitoriano Gandiaga Fundazioaren titularidadepean gaude eta Zarauzko hezkuntza zentru bat gea. Bikain ziurtagiria jasotzeak azkenean guri egiten digutena da egunerokotasun honetan gure jardunan aitortza bat. Eta bestaldetik, Vitoriano Gandiaga Fundazioaren helburu fundazionalarekin lerrokatzen gea, bat eginez euskara eta euskal kultura sustatzen dugularik. Koloreari dagokionez, nik emango niokena da urrezko kolorea. Bi arrazoi nagusiki. Alderdi batetik euskara pisu handiko eta balio handiko hizkuntza badelako, horregatik urrea. Eta bestaldetik, aintzinatik datorkigun hizkuntza bada, gizaldiz gizaldi, mendez mende, oztopo danak gaindituz, gaur daño bizirik etorri zaigun hizkuntza badelako. Eta horrean urrezko domina merezi du. Hezkuntza alorrean, azkeneko hamarkadetan aurrera pauso batzuk eman dira, baina hitz egiten hasten baldin bagea laneko alorrean, enpresa mundu maila hortan, badago indikan zer egina, badaude euskara planak ezarrita hainbat enpresetan, baina gaur egun daukan agerpena oso txikia da, eta joango baginateke enpresetan beste maila jerarkiko batzutara gora orduan da gehiago egin, ikusten da indarra galtzen eta desagertzen juten dela, ez da ikusten gaur egun euskara negoziotako hizkuntza bat izan daitekenik. Euskaltzale izanik, Euskal Herriko edozein txoko eta bazterreta jun izan ezkeo, euskaraz hitz egiteko inongo oztopo eta normaltasun osoz aritzeko moduan egoteko egoeran nahiko nuke ikusi.